Beste idazle askok bezala, 2015 urtean Mikel Zarate saria irabazi nuen liburu honekin, eta egia esateko artean ez nekien gauza handirik Txorierriko irakasle, idazle eta apaiz honi buruz. Gaur 40 urte joan jakun Mikel Zarate, baina gaur berak batu gaitu hemen eta hori berez nahiko adierazgarria da. Argi dago hemengo jendetza ikusita Mikel maitatua zala eta dala. Ezamako apaiza zala eta 46 urterekin hiltzenean 27 liburu inguru utzi zituela idatzita. Fikziozkoak, poesia, ipuinak, novelak eta saiakerak ere bai, olerkiak. Mikel Zaraten lanetariko batzuk hemen daukazu ez, tanak ez dagoz, baina hainbat bai, eta gazterik izan arren kontrolatuko zarie zenbat lan egin da joan jakun. Euskara ikasteko eta irakasteko metodoak tartean. Geroago, mai baten arrezar batu ginean eta ezauztune hau produzioa ordurako bideratuta egoan, uste baten bat, Bilbo Irribarrez izan ezik beste guztia bideratuta egoan, baina ezauztu nun jo 10-15 liburu dekotaz hemen eiteko ustean, ez da, 10-15 liburu. Liburu gogoan eta egiteko animoaz, hori izan Mikel, ez da. Orain dela 40 urte Mikel Zarate hil zela eta horregatik etorri gara Lezamara, bere familiarekin eta bere lagunekin hitz egitera eta haien testigantza jasotzera. Arekeite osten niri, mesara joaten itzeni, lehenengo mesara bigarrenera. Zazpitertan da sortitertan edoten zan. Eta, bai, da, agoizeko entzun de etorten zan mesia, da nina torrenerako bigarren mesatik, ak zue bisetutuk iteozte. Garaioltza auzoan gaude, Bolaleku aurrean. Lejarrene baserrian, Zaratetarrak bizi ziren, Aitite, errementaria zana, Atanasia amuma, Jose Miguel aita, etxegintzan ibiltzen zena, eta ama, Julia, jostuna. Hoiekin batera, 3 semeak, Jon, Richard eta Mikel. Pentseu semet urtean ondo arregele egintzen zan. Egun dokumentari bat, izin zan personia tratablia da entzuteko modukoa, da isilikotekoa. Isilikotekoa, baina norbera, bera ibe guztetainakon berbaitia. Bai, esan gurot, murmurazio bakoa, murmurazio bakoa. Bertan, bere familia bertan, bizi izandakoa eta ni orbean, errota baten, eta errotan egoan handafarea esaten gendun, horrelako ur putzu antzeko bat, ara etorten zan batzutan Mikel uden, uerra egitera. Orduen, ni txikitan ikusi dut Mikel uerra egiten gurean. Handik eta jozten niri, erdi itotata, berak. Zu bilaten zintezen ara? Bai, beraz. Motu 14 urte, eta beraz ibilten nintzen, eta orduen ikiznuen justuan uger, eta lotu nintzen... Bai, hainbeste urte guzen duen, hainbeste, Jode, bera izanean ogeta biukin nintuzen. Bai, dinoz, bai, landaparara joate zanean. Bai. Eta lotu nintzen ugerrekin barik, zutunik, eta enuen jakin, ipinden urtetako. Eta berak iozten inderkada bat, eta buruen garentik, gero pare nintzenean horizontalean, bai, buruen ganean, urten nuen. Mikel gaztetatik ezaguna egintzen inguruan, kiroltzalea zelako, apostuzale amorratua, abeslaria, bertsozalea. Beti ukan danontzako eta ni orduen ezaguna nintzenez eta bertoko auzokoa beti berroa politbet edo ezakera graziosoren bat esateko. Zien baino portalen banku betu kingen du, da Aitite biek, juntetan ziren bankuen, da Aiti donen agorra zan. Dorra portalera etorte zelango egotaldi egite zeitu zen kopla konto lehonakoak, da portalego banketan jesarrite. Mikel jakinezean inokezekian abade zenipez, ze orduan abadeak euren janskera gaitik eta izakera gaitik badakizu, mundu guztiak ekian abade zala pertsonari, baina Mikel zan beste eusokide baten modukoa. Zemete egote holango, bai, isturi graziosoak gutzeitu zenarek.
historiek, onak. Bai. Lehenakoa, Ondo eroan begura telebizin horik esan. Idatz eta mintzean bere ipuin horretan bezala, berak ere sekulako jarioa zeukan bai mintzetan, bai idaztetan ere. Hau portalea zan, euskier garrastien dagoteko telebizinoa. Telebizinoa, bera zan telebizinoa. Goikotxoarriko Fakundo. 1996 urtia hilda. Azkenengo arnazatan egonda orain arte eta untxe hilda. Amaitu da urte zarra eta oraintxe hasten dugu, oraintxe jaioparri dago 1997 urtia. Untxe mundu guztiko eleizetan kanpak joten dagoz eta horrezegaitik geupe ba kanpak azalkarturik urte barri zoriontzu bat izan daiten, urte barri, bizitza barri izan daiten, geupe kantu bategaz hasiko dugu. Zentzilue eta hemen egoten zen barriketan, berba serioak eta gai importanteak eztabaidu behar zirenean, eta bai kartatan edo bola jokoan beti herri mailan eta herriko jenteagaz itxerezko hartu eman zuzena eta katorra. Amabiak joten dagoz, amabiak joten dagoz, eleizan, amabiak joten, Nire ama, bere amarekin, josten ikasten ibili izan urte batzutan. Lejarren ebasarrira joaten zan, josten ikasten. Eta bere ama Juli, joskilea zan, eta bera zan irakaslea. Eta bera kontautu dakit esatu batrako, Mikelen aita Jose Miguel, urte batzutan kartzelan egon zala, eta bitartean amak joskile lanak eta egiten ebasala, eta Mikel, mutikoa zala, bialtzen ebala, firutan eta botoitan eta Mikelek biziklete hartzen ebala, eta amak agindutako enkargu guztiak egiten ebasala. Mikel lesamarra zan, da Mikelek nire lehen guzuek, Jose Mari Asun, Pedro Mari Goikotxearen aita amata, ezagun nire zenideak ondo ezagutzen dituen. Da horrek, eieuen lango zubi, puente altzeko bat eieuen, da bueno, hor hasi ginen. Mikelen gurasoak ezagutu nebazan, hori, bai Juli, eta baita Jose Miguel, aitare, Jose Miguel denpora guztian etxegintzan ibili izan, eta seguru asko horregaitik Mikelek berak ere lehenengo ikasketak, aparajadore ikasketak egin ebazan, gero. Bere aititak, bere emazteari buruz, emazteak esatu zen, lasterre hilin behar da, bere zenarrak, errementariak esatu zen, zu ezara hilgo, zu amateur gozara. Barre egiten eba bere gorputz guztia mugidu egiten zen, eta barre hori kontagiazua zen. Gure barrian, ikoak egoten zinean, oitik altzeo barri egoten zanean, lehenengo inuntzegaz, ikoganean egoteuen jaten da bertsoak kantatzen ikoganetik. Itzue esan, ikoana itzue. Igone, ikora, da ikoganetik bertsoak. Eta oso bertsozalea eta nik esan nuke berabe bertsolaria izan zela, askotan zenbet biderrez orduen inok egiten ezabana, mesan barruen bertsoak botatzen zituen. Amabiak joten dago, eleizan, amabiak joten,
Derion gaude. Gaur egun, enpresa mintegia eta hotela den honetan, 1953 urtean, apaizak prestatzeko seminarioa egontzan, eta ona etorri zen Mikel 20 urte zituenean. Eta 53ean, egun gu ara sartu eta urtebi berandu hau, orduan Derio zabaldu egin zan. Derio zabaldu zan, 1953an. Mikel sartu zan seminariora, Derioko seminario zabaldu zanean. Gut arteatik Deriora joan ginenean, Mikel bezartu zan orduan. Ordura arte, aparejadore ikasketan zebilen eta aitari ere zenbait lanetan laguntzen zion. Ni seminario joan nintzen urtean, hain zuzen, inauguratu zen Derioko seminarioa. Da nire hirugarren kursuan, hirugarren urtean, orduan etorri zen Mikel. Ekarriko ebazan bere ikasketak eta hori, baina holan nun sartu garbi, ezekien eskero edo ezeben ez jakingo, sartuen gure kursuan bigarrenean. Da gero pasau zen kursu bat aurrera. Bere kontura, seminarioa etortea izenean antzan, norbaitzek elsamako abadeak eta norbaitzek emotzien latine eta asinature batzuk eta azterketa batzuk egin zituen eta ez dakit lehenengo urtean, baina bigarrenean, 54an edor, geure kursoan sartu zen. Mikel ia ailego zen gure artera abadeiteko adinean. Nintzen amuriza eta orduan orden alfabetikoan klase askotan egote ginen, da Zarate beti atzean. Orduan ni Mikel itauntzen eskunean eskola hau edo hori edo bestea, ni aurrean da Mikeli tokaten jakonean, ikusten eban ormean kontra atzean, ze bera orden alfabetikoz atzean tokaten jagon, altzetasan gizuna eta egunduko gizun bat ikusten duko. Zelan etorri lehike, nobietan eskabatu bideo lagunta holan eta haitxite seminario etorrita. Orduen hori zan guretzako erreberentzi egiteko moduko gozu bat. Badakizu zelan joan zan seminario hori. Eukan ez daizen negozi, eukan kontratista hortzen, eta bera estude jaten. Baina egun baten, kontizu, Bilboko arenalian, haitxan biharretik edo zehoz, eta handi pasau, eta nun ikusten dugu ere zemian Mikel neska bategaz. Han ikusten dugu eta zehotu zeitzen dozu amen, eta enamoratakoan, eta haitxak, amendik aurrean neuaz biharrian. Hala ere, hori dena utzi zuen, ona etorteko eta abade sartzeko. Eta orduan erabaki eban berak, izti hori, eta abade nahi da belain. Gurea, bokazioa bazan, gurea zan, umetako kontu, fraileak etorri de joan, baina arego 20 urtegaz, holan etortea pentsetako, bere erabaki bat, kontzientzia eta personala izango zan, horre, guta dano, asko harritzen da miresmena sortzen esku. Baita neskalaguna ere. Gauza buruan sartzen jakon, pentsaten dut aixe lortu arte, ezara gelditzen. Eta horbe bardin, abadein arte, bera abadein zan. Hori bera kontauta da kenik. Pues Mikel no se llama, nos decía un profesor. Y era José María Iruretagoyena. Mikel no, es José Miguel. Y entonces cuando ya le sacamos dos, y José Miguel, José Miguel. Así, pero siempre la encachondeo, claro. Nik ezaguten eran 57an. Ni sartu nintzen, berantziar zutinosuna izanez, sartu nintzen 57ko kursoan filosofiara. Eta han sartu nintzen Mikelen kursora. Mikel, Anton Linaza, Jose Mari Irasola, Juan Gelusio Goyoaga, Nicolás González Pinto, kuadrille guztillo. Mikelegaz bizok nauzilak ginala, alkarregaz hartumun asko eta ugariak eukiken duzan. Eta orduen ni seminarioko denporan Mikelen lagun haundi egin nintzen. Eta ezagutu neban bere ama, bere amama, bere anaiak, bere etxea. Eta basora, oporretan, Mikel lagundu itutzana zerari, bere aititari, berak esate benetik. Eta edatzaile esan ezkero, amak, Mikelen amak, imintutzen zera bokadilua edo amaiketako edo egiteko, da botella bat ardau, joaten ziren lanera, eta lanean naziordiko gaititeke, ez tokizingo honena, ja, beharren hasi baino lehen hau, kopeue,
Da bai, bueno, bale, esarri, pinupean edo, alako zer baten esarri, eta jan, eta, areri edanak emototzen. Botile hartu, eta Mikeli emototzen. Mikeleke ez eure daten. Mikeleke haititeri provokatzeko, hartu botila, dolana, glok, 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 da, haititek, abisoa navegantez, akabukiu gaurrurean. Mikelegaz, berazanagaz ganera, zabala, dana zeunkan eskuan, eta orduen hartu emon haundillako ikikun duzuen alkarregaz. Ezan beste bat izan, inora bez, aparteko bat izan. Misteri hori, zelan, etorri zegin liura hori, errespetua irakasleek handi bai, gero bera mutile ikusten zan, noblea eta argi eta... Entzun dugunez, Mikel Zarate hona zen, bai erretorikan, baita oratorian ere. Mikel euskaldun esan. Da, gauke seminarioan euskaldun da euskara konturik orduan, pentseu ez, aitetu behar zanik, baina Mikel iain de etorri zen, da kontzientzi bategaz etorri zen, da euskaldun daren lan zen gauzo batzuk esaten ebazanan. Erderaz, gure gozu ez da, ez erderazan gure. Naizta gero, jolasaldi da euskaraz egiten endun da, baina berak lan zen baina egiten zituen aipuak eta itamena, esto como se dice en euskera, tolago, eta joi, eta hau zerdok, berak eginek esan hori gauzez, berazan, irakasleen mailago, neuzi izan. Gaztetan, gaztelaniaz oso ondo komunikatzen zen. Lauginizko jaietan, Eutikio Zuluetak euskeraz aritzeko erronka piztu zion arte. Gure aldean, mutile egina zen, da haren presentzia nabarmendu egite zen, bai fizikoki, bai gero bera kirolzale handi izan, kirolari ona zen, pelotan bai, da batez be, harineketan daolako gimnasian da... Duke, kanpo ezberdin biken gazan seminarioan. Kanpo nagozi, futbolekoa, betikoa zagutzen duguna, baina gero, han seminarioan doan, tikizien zaten geuntzona. Eta pelota bategaz jokatzen genduen. Eta horren, klaro, pelotikaz jokatzeko habilidadie behar zan, ez da. Eta ni, horretan txulaz nahiko nanintzan. Eta Mikelek indarra baino zen besterik, bat bestera egileen, orduan asko, gure talderako, ekiporako, asko biezan kanpo nauzizien, ze orduen berak eusak ondo egiten ebazan indartzu, eta denpora osoan, baina tikizien, igual lontzak kontak edo. Ondo horazen azni, tikizien bosten kontra izaten ziren. Eta, noz, abadeak ikasleen kontra. Beste batutan abadeak abaderen artean. Eta aurkari Andoni eta Mikel adibidez, ezta? Eta Mikel izatzen zen, zezen bat bezala, bum! Eta Andonik baloia baterik bestera narraz erabiltean ziez, eta eskape ikutzen, eta joaten zanerako kendute eukitzen baloia. Eta azarratzen zen, bizkor, eta erremeritze izaten zen, tikizan. Y además que le buscábamos, ¿por qué? Porque era muy ameno. Nos contaba muchas anécdotas, porque nos reíamos a mandíbula batiente con él, porque, en fin, nos hacía ver que el mundo no era como nos decían en el seminario algunos, por los profesores, que había de todo. Y aquí joan bozak, arriban, hoi urtea estorri bazan, ez dakit, hoi egota batez, boza einde, ugondino, ume boza. Handik aurrera, euskararekiko kontzientzia piztu, eta gure hizkuntza ikasten, irakasten eta aberazten aritu zen. Ni aurkitu nintzen Mikelegaz, aurkitu nintzen trenea. La leche. Ze, karo, trenez joan ginean, arantzazura, joan ginean oinatira eta gargantiko autobuses. Bera lezamatarra zan, ni arratiarra, ni nabia zudiakono nintzen, bera seminarista beti goan aprobete kidetasun apur bat horretaz. Baina orain dino Mikelek zeban idatzi bere lehenengoko liburua. Ze handik urte pare batera idatzi ban gure mesa deuna. Itzulpena, ez da? Itzulpena, itzulpena ederra, Gogorazenaz, berake itzulie ban lehenengo liburua, Pio Partzen liburu bat zala, gure mesa santua, eritxona.
berak eukan hori gogoa. Hori, ja nik uste dut horren saletasun eukala eukikio zulueta gandik, Bai, ez da. Eukikio zulueta Bermeonegoan abade bat, gerraurreko abade bat ikasia, oso indikasia, oso euskal zalea za. Bai. Da ganera oso argia, buruz. Ziz bakarrik euskera baita grekoa beba ekian. Eta latina oso ondo. Bai. Herriari atzea emonaz, ez herriaren aurrez aurre. Horrek, esan eban, misterioa geure beso artean ukitzeko edo egiten gendula. Eta bigarren, dana latinez. Eta mesazelan egiten zen, abade batek, islariak, pulpitutik, mesadenporan, zermoi luze bat egiten eban. Konsagrazio heltzen zanean, gelditzen zen momentu batean, eta bera pulpituan bertan belaunikatu, eta ostean, komunior arte, katekesi bat ematen egoten zen. Berak eukan hori gogoa, inoke ulertzen ez eban meza hori ulergarri egitea eta atzegingarri egitea. Izan ginen, ikaskideak seminarioan, amaitu arte. Amaitu gure ikasketak eta filosofia, teologia eta egin ginduzan ikasketak guztiak. 1974an abadetu ginen baita ere egun berean. Eta lauan egin nebela abade, da bialdo eben Gerenara. Gerena da Malabiako auzo bat. Da Arabialdu eben, han egon zen urtebi. Mikel Zarate, abade Gerean, baina apopilo Trabaku beko tabernan. Bere aurretikoak ohitura apopilo egoteko goiko etxen, baina bera baserrere barik tabernara. Abadi, Mikel Zarate, neguzkon dut urrengo hile batzutara torzan, etorri, hartuko gonduen da, baiz. Orduko umetako gauzak ero praktikamente, baina Mikel Zarate, niretzat, zan jauntxoa, jakituna, idazlea, eta holan, autoridadekoa. Juana Jose Luis María Ángeles, Enrique Alicia eta Germán. Hoxe. Motxa baina polite. Bueno, nik emoten eban erreginoia eta zinema. Eta berak ez nahi gogoratzen zer emote ban, segurutik hainbeste batek ginen inguruan gaztiak. Eta profesoriak, bai mekanika horre gauzak, seglarrak eguazan, baina beste euskera, erleginoia, zientziaz, literatura, da horre danok, historia, geuka badiok eitxagen duan. Les gustaba leer, y a mí también, y intercambiábamos libros, y me acuerdo que hacíamos cantos y todo, los fabricábamos. Por ejemplo, resultó cuando el cargo de presidentes de Estados Unidos, Nixon y Kennedy. Y entonces, pues, yo le decía, oye, ¿tú quién quieres que gane? Pues yo, cualquiera, me da lo mismo, total. Y dije, pues yo prefiero que gane Kennedy. Porque el otro Nixon es, sí que es de derecha, sí, no sé qué. Direin bat, beti eta gorputza, esaleke beti dantzan lez egoten zala, ez da beti, zan euforiko, optimista, 100% optimista zan. Y entonces sacamos un pequeño modo de reírnos, porque decíamos, Mikel, ¿qué me dices, Mikel? Yo le preguntaba, y él me decía, yo no nixo nada. De ese modo, pues, luego nos veíamos en cualquier parte y todo, lo hacíamos reír a todo el mundo, claro. Inoiz
bihertzen bostan zeuzer eskribiduta edo, esate ustan, el profeta de las alturas al profeta de la tierra baja. Zagin, ni behian nagoa, eta beran tontorrian gehiago batakoz. Benito, egin deuzan, 1 metro, bizu jarina inga. Baket irebazen goztazu, ni baino gaztia eta indartzua, ala baina ego, bueno, 10 metro moten dotzut. Ose, 10 metro moten zande, eta bueno, ja! Berak idaztean beti. Eta hori nik azeite bana, beste batzuk ebe bardin. Mendira joaten bazan be, lehenengo, menditontorre heldu behar zan Mikel. Nahi eta nahi ez, bera lehenen izan behar zan. Eta gero, horrek, bere eserak eta gero pentsamentu eta nikora urte banian, bere novelia idatzi banian aurgintza minetan, bakaro, irakurri neban momentuan, erosite irakurri neban, eta jo, amentzen dago doa Mikel dana, bere esaera, bere pentsaera, bere jokabidea, bere dana. Banik beste gauzaskoren artean, badaukat anekdota bat, Mikelen errekursoak eta ze ondo erabiltzen zituen adirazteko. Ikaskide batek, erronka moduan, apustu moduan Mikeleri botatzen, ez ala kapaz, San Jose egunean, Zermoian, danon artean esateko bere izena eta sortzia bizenak. Guraso guztik etorte ziren eta kapila printzipalean egin ezan mesa nagusi bat. Eta nik esan nintzen, Suizara kapaz, hor mesan, esateko nire izena eta nire lau abizenak. Eta berak esan zuen bai, ni bai banaz kapaz. Bueno, kapaz bazara, igual apostu bete ingo dugu, ezta? Eta berak esan zuen bai, apostu bete ingo dugu, eta zemet apostuko dugu. Nik orduen egiten nuen zen, erreserban 50 pesetako txampoi bete egiten nuen. Atxek eta mag emote zuena, sekretarian erosi behar badu kuaderno bat, edo boligrafoak, edo zertarako behar badu, hori txampoi esan nuen. Nik hau txampoie, dana apostuko dut. Eta ia, kapaz bazara. Eta Mikelek onartu egin eban. Bueno, haiek esan egune. Eta goratzen az egunenan Zerreno Txikiko kapilan, kurso guztiek, San Jose eguna zan, eta Mikel hasi zan, goraipatzen San Joseen irudia, eta San Jose bezala apustu zalea Euskaldunak aran moduan. Eta Mikelek mesan, esan txuzen nire izena eta lau abizenak. Adibidez, ikasle batek apustu egin euzola esala kapaz izateko mesatan danon aurrian, Sebastián Uriarte... Sebastián Uriarte Bilbao Rementeria Alegria. Horitan esan behar izan zuen, eta holantxe esan zuen. Claro, nik apustu galdu egin nuen. Orduen, joan izan ordain juten 50 pesetak, Mikelek esan dozten, ez, ni dirue eno hartzen. Beste egozoat egin behar duzu diruegaz. Eta orduen, diruegaz egin duena da, ez da zein organizazioa joan zan, egin du donazio bat, 50 pesetakoa, eta misino bat ere izin zen. Uste gujerateko izin zenela. Gujerateko misino batan. Nau ziur. Naz ondo gogoratzen. Bai, misino bat ere zen. Eta nik honitzen, biru bari. Eta harrigarria izan zen, baina almena eukine ban, Zermoien bertan, gure ikaslekide horren izena eta sortzia bizenak esateko. Sebastián Uriarte... Bai. Berak esun parkatu ez, nik ez dut hartuko. Ordainoen mi ordozu, galdu egin jozu eta. Mikel, que me dices Mikel, yo no hizo nada, decías. Mikel Zarate, Derion irakaslea izan zen bitartean, ona Deustoko Unibertsitatera etorri zen filologia ikastera. Eta Mikel joaten zen orduan arrastietan, Deustura, hori filologia ikasten edo. Eta nik, autobusa eta trena ez ordaintzearen eta hori aurreratutearen, beti egoten itzan Mikel noz etorriko, bera askotxean joateko. Eta zer da kontua, kotxera sartu batera, Mikel asteiatan zirikatzen eta bertso batzuk botaten. Ia nik erantzuteko kapaz nintzen edo nik bertsoren bat botateko kapaz izango banitzen edo. Eta kontua da ze, ni orduen gazte-gaztea oso timidoa eta
eta bueno, eta bertsotarako etorri gabea, etorri bakoa, eta isilik gelditzen izan, da berak barre aldarak egite zituen. Baina horreitik, urrengoan kotxera sartzen nintzenean, hasten zan bertsoak botaten, ni zirikatu gurean. Eta orduan horri hasi nintzen, romanikaz. Eta orduan, tokatu zitzaidan rebalida egitea, eta rebalidan zein ezagutuko dut, eta Mikel Zarate ezagutu nuen. Eta holan egiten genduen, Deriotik Deusture, horti Santo Domingo paseute, 600 aretan bidaia. Ara Mikel non hasten jatene, dilin, dalan, eta musika horregaz. Eta horretan dino, esate baterako kopla kantaria, ziaten eta geure aurrean dogun, Juan Luis Goikoetxea, ta, bertsoa. Karabantzu jaten aurrera joan, eta bigarren ez Mikelek barriro. Oraindik ez deuskuzu erantzuna emon, eta dinonik, honek zer darabil Mikelek. Eta atzenean derrigortu egin ninduen, bazkaldu gure izen baneban, erantzuten. Eta hori izan zen nire lehenengoz kopla kantariazteko Mikelek eraginik antxe jantokian. Eta orduan, niri etziaten, etzin inorkezan, tersina beltzez, filosofiakoak beltzez ziala. Eta nik egin nuen Gorriz. Eta, klaro, Gorriz eta Lodia toponimiari buruz egin nuen Nafarroko, nesan arrea lagundu zian, hortan, toponimia eta biltzen, Nafarroko, Jerri Barreko toponimia. Eta Gorrilla, gainea. Eta Mikelek galdetu intzian beti, Euskaldunekin hitz egiten genuen, eta esan zian, aizu, zeinena da tesina Gorri haundi hori, neria, abai, zuria da? Gelditu zen harrituta. Gizon alaia, gizon zabala, zen honekoa, karakter esango du zen, zen honekoa. Eta hartu monetarako gizon osoa apartekoa, hartumun handiak, gozoak sortzen ebazen ingurukoak. Bestera ez eguan bazkaririk Mikel Egaz egiterik, ezta? Hori da ikusteko bera zelangoa zan. Bera beti seguru sentitzen zan edo zertan, eta horretan bai. Eta ikasle derrigorren izango zinen, berak eskatuten eban modukoa. Mikel es como cualquiera de nosotros un poliedro, pero un poliedro muy rico. Mikel es un hombre muy potente, muy potente. Bai, Lelan egon nintzen 3 urte, eta gero handik Derioko seminariora pasatu nintzen, ikasketak jarraitzen, orduan kolegio seminario zen, eta han jarraitu neban. Le conocí como pescador, claro, que fui con Andoni y los reteles puestos para traerle a comer a Artebacarra a Trabacúa, y ponerle fino como para decir que sí a la propuesta de venir al seminario, cosa que se produjo inmediatamente. Bueno, Mikel Zarate etzan gu ohituta gengozan abade profil horretakoa. Mundu biak ezagutzen zituen. Eleiz mundukoa edo seminario mundukoa, baina baita be kalekoa gizartekoa. Orduan berak baukan hori alderdi mundano hori, gizatiar hori, bizi-bizi, eta orduan horrek emoten eutzan, berak erleginoa irakatzearen guri, emoten eutzan beste alegrentzi bat, beste bizitasun bat, ezta? Eta berak gero berak irakasteko eukan moduan hori postasun hori edo bizi saletasun hori transmititzen ekia. Joan nintzenean Mikel antze eguen. Mikel irakasle zen. Teukadan Mikel lehenengo horretzapena da berak euskarazko klasea emoten. Bueno, euskarazko klasea oso berezia zen, zegoen olako metodo bat edo liburu bat horretaz ikasteko. Como profesor y más, como profesor y como quien pilotara todo un inicio nuevo de
por una parte de la reposición del euskera en su lugar, de la creación de una metodología. Orduan, eskolak erderaz izaten ziren, guk euskera gerotxoago hasi ginen euskera kontua. Nik garbi dakat, literaturakoak nituen oso gogoko, ezta. Orduen Txeliz izan zen ere gaztelerazko literaturako irakaslea eta Mikel euskal literaturakoa. Mikelek erleginoa irakasten eban erderaz. Da beragaz guztu-guzture egoten ginen, baina ez dakit nekian Mikel euskalduna zanik. Bere berbetako tonuan eta behar bada agertuko eban, baina zelan lesamarra zan, edo txoriarritarra, txoriarrin euskalduna izan dabe, erdera oso ondo egin izan dabe beti. Ze beti egon direlako Bilbogaz hartu monean, orduen Mikelen erdereak ez eukan tatxarik. Da ez hori bakarrik, Mikelek gaztelania erderea be, eta erderak be asko maite zituen. Orduan gustura egon ginen. Berak eroate zituen literatur testuak. Nik horrendik gogoandokat, nik uste dut izan zela berak jarri uzkun lehenengo literatur testua. Klasean bertan gaur artean komentatu eta hitz egiteko horretaz. Da izan zen Felipe Errezebeitiaren udako gau oskarbi bat. Eta gogoandokat baita ere ez genduelako gure alfabetatze urriaretan apenas ezer ulertzen naizta Bizkaira ilustratuan egon. Ikastaro hasi baino lehentxoago Mikelek argitaratu eban liburu eder bat, eta da Bizkaiko euskal idazleak. Liburu bat formato nagusian irudiz eta marrazkiz oso ondo hornidua, Rapel mentxakazan okerrezpanago horrek bere irudiok ondu zituena, eta orduan seminarioak diru apur bat eukiko eban, 79 okerrezpanago argitaratu esan liburu hori, egin eban edizio eder bat. Behar bat ezain ondo josita geroz liburuak apur bat askatu egiten ziren, baina paper eta formato letra tipos eta zoragarrizko edizio bat. Hori izan zen, esango neuke, nahiz eta Mikel lehenagotik ibilitegon euskararen munduan itzulpenak eta olakoak egiten, guretzako hori izan zen Mikelen referentzia nagusia. Hau da, gu 6. kursoan gengo zara. Gogoan dakat, Mikelek atara zuela Bizkaiko eskola idazleak, dorden batzuk ibili ginela, herriz-herri, gehiago etxez liburu hori saltzen, ezta. Gogoan dakat, jakin izan nuela, gitxi gora bera, nortzuk ziren, liburu zaleak, bai Mundakan, bai Bermion, eta, liburu partidatxu bat zaldune bala herri biotan, ezta. Ze ezagutu neban Mikelen lehenengo liburua, Bizkaiko euskal idazleak liburua izan zan, argitaratu zan urtean ezagutu neban liburua, ze orduan gu hemen Mundakan batzen ginen, Jon Kortazar eta biok, eta arek, uste dut aste santu batez, ekarri ebazela liburuaren ale batzuk, eta holan joan ginen etxerik etxe, liburua saltzen, politia da, ze orduan baegoan zerrenda antzeko bat edo, zeozer, eta Jonek behintzat baekian nora jo liburuagaz, liburua saltzeko, eta... Hori gogoan dakat, literaturaren soziologia asko asaltzen dut momentu honetan, eta ikaslei beti goratzen dut ziet nola hasi ginen eta non gagozan. Eta orduan pausuak handiak izan dira, ezta. Claro, Mikel Zarate seminarioan irakasle dagoen bitartean hasi zan deustun filologia romanikoa egiten. Eta filologia romaniko horrek Mikeleri idegi utza zan literaturaren ateak, leioak, ezta. Eta egokitu zituen ikastarorako literatura kritika liburu bi, lehenengo bat eta gero bestea. Euskal literatura edo azken baten ziren, literatura zelan irakatzi, saio modura berak atandutako materialak, material zoragarria. Pero euskeraz be, udan da, euskaraz emote bazan hor, derizion, euskarazko kasanoetan, eta bera-bean, liburu batzuk atarate zen, ez? Mikel Epe bai, hor idatzita gauzaia, zertzu gauzai erakusten zenan. Eta horbe, bere azua zan bestia baino gehiago haitia.
Yo siempre he sacado la conclusión de que Miquel era un deportista. Como los deportistas, por lo menos yo tengo esa intuición de que son personas muy competitivas. O sea, un deportista tiene que meter gol o tiene que meter en el hoyo los que juegan al gol o tiene que hacer tanto con una dejada al ancho. Pero tenía esa necesidad. Eta nik usten dut horitzen gehiago izan, gehiago egin, gehiago jakin, gehiago idatzi, bestia baino gehiago. Y a mí me hacía mucha gracia porque yo le publicaba las cosas y de vez en cuando me decía, he dado este trabajo a la editorial tal. Él tenía esa obsesión de, pero con la editorial tal o con fulano de tal, porque decía, es que yo no tengo publicado nada en tal. Eso era una obsesión y tenía que llevarle a hacer algo y a todo correr llevarles para que le publiquen y tal. Como tenía mucho crédito lo que escribía, lo que hacía, las investigaciones que hacía y eso, pues tenía las puertas abiertas en todas partes, ¿no? Y eso pues le satisfacía a él. Pero él produjo mucho más de 7 obras, porque de él podríamos decir muchas cosas, entre otras su gran ambición, ¿verdad? Desde el primer momento, y él ya dijo, yo voy a tener más libros que nietos ha tenido mi abuelo. Claro. Y luego, no sé, pero muchísimos, cerca de la 30, claro. Egin zituen beste lan batzuk, euskal ortografia eta bar. Baina, hori da Mikel material gile legez daukadan referentzia. Mikel zen maixua handia. Literatura testuak bildumak egiteaz aparte berak egin zituen baita ere, gero nik uste gehien bat berak egin zituen Deustuko Unibertsitateko ikasketen eraginez literaturari buruzko saiakerak, ez da euskal literatura bat eta bi euskal testuak, eta horiak gehiago zen teoria literarioa eta testu azterketa tolako azterketa batzuk euskal literatura egokituak. Magisteritzan barik ikastaro bat. Derion, lehenengo urtea zan Derion, eta euskera asignatura be bai, Anderrek emote euskun, eta Mikel Zaraten testuak. Magisteritzako kursoa amaitu eta gero uden udako ikastaroak egiten genduzen, eta hor bai Mikelek berak emote eusku zen euskerako. Egi esan, Mikel bazan apurtxu bet danen ganetiko lan oilartxo moduen oso zabala, alaia, eta beti berba egiten eban niretzat askotan kantetan egongo balizlez, goitik. Doktore joatea guztetan jakon, eta gero, bera jau bezan, han, erare baten bera miresten gendule, bera jau bezan. Gogoratzen ez beraz fizikoki beti irribarretzu eta janskeran abarketak. Niri kontraste hondi egin jatan, eta, egi esan asko ikisi nuan beragaz. Baina kontua da, Mikelen pentsamoldea eta Mikelen filosofia zen Derion ikastaroetan zebilen filosofia nagusia. Labur bilduta, esamolde biribil batean. Dakigunetik ez dakigunera. Ikastaro horien bitartez jakin genuen etxetik genkarren euskara, posible zela eta guztiz egingarria euskara duina, euskara jasoa, euskara erabiltzeko modukoa gure eguneroko bizitzan, euskara erabiltzeko modukoa gure zereginetan, zeregin lanbide zereginetan eta barrekotan. Gehien nabarmenduko neukena da Ipuin Alegi Mingotzak, niretzako izen zalako aberastasun bete hizkuntzaldetik, bai hiztegia, eta gero ez bakarrik hori. Alegi ezelan deukien irakaspen bate beti ikasi ahal izan dut hortik, eta neupe aukera eukidot, gero nire lanean erakusteko. Orben Mikel sartu zen buru belarri. Mikel gehien baten literatura emone ban, ikastaro guztian, 10 urteetan. Literatura, baina literatura edo hobeto esan da euskal idazleak. Da
hor sortu zen gure lemaz esaten genduna, hori neukasmo bat da, baina berari ondo etorten jakon hori izatea, dakigunetik ez dakigunera. Hasi gaitezen geure euskeratik, da osotu daigun gure euskerea besteen euskereagaz, beste euskera guztiekaz. Hori izan zen, nik uste dut, gauzarik zehatzena erabili izan. Batetik, ikasketa beti erderaz, etxean beti euskeraz, da etxeko giroa eraren baten, irakurtzeko eta idazteko, naiz de zuzenez, neukazan ni referentzia batzuk etxekoak. Osaba Badea, Gabirel Manterola eta Ander lehenguzue aitena etxekoa zirean. Orduan, karo, etxeko kontu lez hartzean noanik, urte noanean, karrerara eta gero udako ikastoretan, ez da etxeko kontue, badau besterik be eta kanpokoa dana eta ez etxekoa, orduan horretan be, bere izin zen nietza referente bat. Hori osotu eban Mikelek, nik lehenengokoa dakigunean neuk jarren eban, pero Mikelek osotu eban hori euskara bizitik, euskara idatzira da bizkairatik batura. Eliza munduan aldaketa batzu gertatzen ari ziren, Vatikanoko bigarren kontzilioaren ondorioz. 73 abaitu zen, eta, orduan kontzilioak ebatzi hartu eban, baina jakina, ebatzi hori gauzatu egin behar zan gero. Liburuak eta itzulpenak aprobatu, eta urte batzuk gero, enaz gogoratzen izain urtetan, baina. Apur bate urduri genbiltzenakaz, eta dezeroso gengozan antzako, izazan lasaitasun eta zabaltasun handi bat. Guke susmatzen genduzan gauza batzuek, gelditu ziren iragarrita eta irakatzita. Eta beste batzuentzako izan zen, sustu handi bat. Bera apaiz katolikoa izan zen, esaten du katolikoa zentzu honean, eta betetzen zituen arauak ez dakit, baina protokoloak eta ez da. Nik uste dut ni beraren sermoietan bi sermoietan ero nintzen, eta oso suabea zen. Zen dut oso herriko jenteak edo garai arte esaten zenaren antzeko zera egiten zuen naiz de estilos eta diferente izan, ez da. Hortik sortu zen erizan, eten bat lez, ez da, tentzino bat lez. Batzu gainera, kontzilioa eroan eben, gehiegi areagotu egin. Kontzilioak inoena baino gehiago esan eben. Kontzilioari ezarri dut esan, kontzilioak esan ez zebazan gauza. Apaiz eta laiku talde bion arteko tentzinoa horreke gehitu egin eban. Tentzino hori areagotu egin eban, ez da. Urte larriak izan ziren. Apaizak herriarekin, jendearekin konprometitu ziren eta bereiekin batera lan egin zuten. Mikel esan orduan gai horretan gehiegi sartu. Baina Mikelen ekarpena izan zen euskeraren gozotasuna eta euskera zaletasuna hainbatengan sartu egan, batez be seminarista edo abadegai ikasleengan eta gero baita eustun ere. Gero, Don Santiago. Don Santiago gestulit emazen duen elexan, ja muro txarren paratezen. Claro, etorri zan hau, eta hau zan guztiz diferentia. Honek arre egitean, honek beronen ja, hori egiten bera beti ez. Eta zan oso parajeko gizona, oso hurbileko gizona, ez? Orduan, hakezen okiten problemarik ez andraskoekaz, ez gizonezkoekaz, ez zarrakaz, ez gazteakaz. Orduan, oso errezazan bere laguna izatea, hori zezan kontua. Eta hortik, nik hori daukat gogoan. Indar handiko persona zan, segurtasun handikoa, eta ikasleak irabazi egiten zituen, eta kideak. Mikel Zarate gerean egon zanean esate baterako abade, hango auzokoak esana da, guk liburu hau egin genduenean. Gure Mikel liburua egin genduanean, auzokoak. Abadiak pilo etorten jako zan, bizitari ona, berazetan dan edo ez jakiten. Mikelek lagun asko eukideu. Eta geuki mine gauntzanean liburuari izena, gure Mikel
da gehien bat esateko, askok esaten dugu, Mikel nire laguna zan, eta gereako gizon batek ez dauztan, eta norena ezan ba Mikel laguna. Alde horretatik ezin ezan danez nirea ipine gendun liburuan gure, Mikel. Eta jenteak, gero Mikel mian egon nintzanean bere fama zeukan, da badakit entzuleak eta oso gustura egoten zirera beraren sermoiak edo hitzaldiak entzutean, batez ere beraren euskera eta erabilera eta txukuna edo behintzat txukuntzen zuen zerbait, naiz eta moduz medu harinean edo izan. El que más recuerdo especial tengo es del primero, que yo tenía un recuerdo de la cubierta de Euskaldunak de Orixe, que se publicó la Itxaropena en Zarauz, que era la portada, la cubierta, perdón, llevaba una cosa de un tejido de punto de cruz, eso que a mí me encantaba, ¿no? Porque me daba, no sé, me daba una vinculación muy directa, o sea, de forma gráfica con el mundo mental vasco, ¿no? Para que encajara con esto, con esta cubierta, me hicieron un resumen de cada uno de las narraciones que se recogen aquí, y entonces con un chico de eso, de Uriarte, Andreu Uriarte, de Durango, yo le iba diciendo el tema que tenía cada cuento, de acuerdo con lo que me habían traducido, o sea, me habían hecho un resumen, eso, y él iba haciendo estas viñetas de cabecera, que están aquí. Gero, euskal idazle les agertu zanean eta bere entzute hartu ebanean, horrek jente askoren aurrean eta abade askoren aurrean Mikeli entzute bat eman eutzan, ez da. Me acuerdo mucho de uno de los cuentos, que es un caracol que sube al nido de un águila, y cuando llega arriba, el águila se queda asombrado de que haya llegado hasta arriba, ¿no? Porque el caracol no vuela como él. Y entonces le dice que, a ver, ¿cómo ha llegado hasta allí? Y entonces arrastrándose. ¿Cómo había llegado? Pues arrastrándose. Politika munduan aldiz, Frankoren diktaduraren azkeneko urteak egokitu zitzaizkion Mikeli. Bai eta transizioaren lehengo urteak ere. Claro, orduan diktadura garai hartan oso ekintza gutxi antolatzen altziren, baina horien artean gero eta gehiago maiz antolatzen hasi ziren kultura astea, kultura moztaldiak eta horietan arkitzen genuen denetarik, ez da? Kantagintza, literaturgintza eta bar. Eta hor, eta Bizkaian batez ere, Mikel Zarate ikusten hasi nintzen, ez da? Mikelekin beste kantu bat egina daukatu bezan. Zergatik zarazu mitozale aldre besa. Bueno, baina egia esan, famatuena edo jende guztia dakilena eta guztion artean kantako duguna kaso, ez da? Da, aita zemean, venga, a ver, jako dugia, denon ertian, zelako berazin ateratzen. Venga, biba egin. Aita zemean tabernan daude, ama alaba jokoan. Aita zemean tabernan daude, ama alaba jokoan. Berriz ikusi beharko dugu, behi izena auzoan. Berriro ere ez da faltako, trapuza harrikakoan. Aita semean tabernan daude, ama alaba jokoan. Aita semean tabernan daude, ama alaba jokoan. Eta 18an edo 17an
Deuston ezagutu neban, soziologia ikasketak ondonazten eta bera ban, filologia irakasle eta handi pasatzen zen, eta pare bat aldiz edo, baina ezagutu egin dut batez letrakatik. Lehen esan dauzku Adolfo Arejitak oso aurrelaria zala Mikel, begia da, entzikaria zen, eraman ezazu aizetara, eraman ezazu eguzkitara, eraman ezazu baserrira, eraman ezazu irira, ikastoletara, etxetara, irratira, telebiziora, ez geunkan, Euskal Telebistari goroan, edonora, baina ez sartu mesedez inongo vitrinatan, latinak pasau zen hori, ez lurperatu favorez inoiz sekula santan. Berak ez eukan batzuk arerio bihurtu zidan, baina berak areriorik ez eban euki inoiz. Areriorik eukiteko ezan kapaz. Inoz tentzine bat sortzen zanean, Mikelen ardura eta ezegontasuna argi ikusten zan, eta berak joaten zan, behar bada barka eskatzen bebai, ezta? Berak bakea nahi eban, bake salia zan. Bakea bilatu eta bakea behar eban berak. Bere barruan eukiteko bakea, alkarrekiko bakea nahi izan eban eta bilatu eban beti. Biozabala, ikaragarria. Biozabal ibiltaria. Edo norentzako, edo zertarako. Biozabaltasun ikaragarria. Bai pertsonakaz, bai bere etxekoakaz, bere adizkideakaz, baina edo zein pertsonagaz, biozabalekoa. Eta horrek esan nahi dau, berak bai bala biozabaltasun hori jentearen ulermena eta begirunea izateko. Orduen, errespetoz eta begirunez aintzat hartuko zituan guztiak. Berak bere-beretasuna baukan, baina besteen eurentasuna zaindu nahi. Bere biozabaltasuna ikus daizun, holan berbegiten eustan. Hala alonzo, gure herriak danetariko gudariak behar jozak. Eta orduen guk aintzat hartu behar joguzek, ze arlo asko jaukazak gure herriak, eta arlo guzti horreitan langileak eta gudaria behar ditu. Eta orduen ez daigun mugatu, era batekoak edo bestekoa pakarik ez. Danetariko gudaria behar jozak gure herriak. Sarritan ikusten dut ekarra munduan ugari, baina neu izango naiz gizonen bihotzen pozgarri. Pozik kantetan nabil ikuruan postuten beti, norantarantz artean izan nahi dut txori kantari. Norantarantz artean izan nahi dut txori kantari. Bilboko hizkuntza eskola ofizialak demokrazia heldu aurretik martxan ipini zuen euskarazko adarra Javier Uriarte irakasle jaunaren ardurapean. 1995ean Franco bizirik egoala ondino, beren azken urtean, erabaki izan Euskal Departamentua sortzea Bilboko hizkuntza eskola ofizialean, eta erabaki izan izen eskolarena, goitik etorri zan, delegaziotik etorri erakun. Horrek esango dugu, delegaziotik etorri bazan. Etorriaren zorabioz bizizala ez da. Ta batez be, bere burua egoen eguzki. Guke Bilbo euskaldunduko bagenduk. Euskarari salboitere okek. Mikelek pentsatzen zuen umorea oso estrategia ona zela euskara zabaltzeko eta euskara irakasteko Bilbon. Horrela, bilbotar guztiak euskara ikastera animatuko zirela. Eta segintzen, eta klaro, laster hasi zen Zaratia. Eta Zarata horregaz hasi ziren influentzizek. Bilboren ametxez bizizan, eta Bilbo irribarrez idatzi eban, Bilbora urreratzeko, ez da? Kontua painez eta ederrez eta barrez, ez da? Orduen, karo,
Amuritzak esango luke menditik mundura, ez da, Mikelek esango luke baserritik kalera. Batzuk etorri ziren Bizkaiko euskaren alde. Eta beste batzuk Euskaltzaindiaren erabakiren alde. Euskara batua sortzen da 1908an egin zen lehenengo batzarra Arantzazuko santutegian, Frantziskotarren egoitzan. Badagolako, ez dakit, desoreka bat herriko euskera eta batu estriktorren artean. Eta Mikel konturatzen da horretaz, eta berak ortografia onartzen dau, eta liburua baduka, euskal ortografia batua idatzita berak, euskal deknabidea eta hainbat lan, novela bai, ez da, ipuinantzeko lehen mingotzak, eta hau da, ortografia batuan, baina bizkaieraz aditzak. 10. urtera hortik 1918an, egin zen beste batzar famatu bat, Euskaltzaindiak, beste batzar bat Bergaran. Eta hor, bai hartzen dau Mikele parte, eta txosten polit bat aurkezten dau Mikelek, konturatu da, euskara batua, berak onartzen dauala, baina ez edozein modutara. Eta hor argumentuko dau, berak herrigitako euskerak, lesama, edo Bermeoa berago bai, ez da? Esaten dau, hori ezin dugula edozein modutera euskara batu bat egin, eta kontuan hartu behar direla euskalkiak eta herriaren historian zehar ekarri deuskun altxorra. Batuaren inkorporazioan faseak desberdinak izan zituen. Uste dut ondo eginak ez zuen erabatera baiestatu beste batzuk egiten zuen bezala, baizik eta apurka integratuz joan ziren negozan ideiak eta danak pertsona konbentzitu solako erretorika praktiko batekin, erretorika aktibo batekin, bai erretorika praktiko. Eta han urte batean jarri zuten beisboleko kanpo futbola. Eta beisboleko kanpo futbolan dago, markoa porteria da, bi palut erdian ez baino beheratxuago beste langa bat dauka. Da horri gehitzen genion atxea. Eta justo baita ere, orduantxe bertantxe, garai horretan erosi zuen R5 bat, Renault 5 bat. Da matrikula zeukan atxe. Eta guk orduen berarekin esaten genion, Mikel, pasatu zara beste leku batzutara, eta berak abiliki esaten zuen, pasatu, hoxe tokatu izatak, eta progresioaren eta aurrerapenaren eta zera data. Derion, bai seminarioan, eta bai udako ikastaroetan, udako euskal ikastaroetan egindako ibilbideagaz, hortxe, barrua aldatu egin jatan, zaletasunak, interesak eta nola baiteko bokazioa edo pixka bat aldatu egin eta erabakin eban euskal filologia. Eta egia esan beti izan ez euskal zalea, baina berak bai sartu zidan. Berak sentitzen zuen bezala euskera ikusita eta zelan transmititzen zuen euskeraren sentimentua, berak bai zaletasun horretan badauka, erru zati bat. Berak oso polito esaten da hor, euskera batua, hitz bi horretatik, euskera da sustantiboa eta batua da adjetiboa. Orduan, importantea da euskera jakitea. Eta orduan, euskera ez da bakarrik batuaren arauak, euskera da askoz gehiago, eta orduan, egin behar dena da, dagoen horretatik, aberastu euskera batua. Mikelek jasotzen zuen guztia, erabiltzen zuen gero berak irakasteko. Bai unibertsitatean jasotzen zuena, kalean, liburuetan, zein solasaldietan, berak hori dena erabiltzen zuen gero bere klaseetan. Manera de ser que es un chupón que convierte en sabia. ¿Qué es lo que convierte en sabia? Primero los propios dones que su madre y su padre le han dado. Mikel kontatzaile oso ona zan. Baina kontatzailea agoz, ez idatziz, agoz kontatzailea zan. Da kontatzaile oso irribarretzua eta jasoera barregarrik adierazten ebasana. Bakizu nondi atorkon hori nire ustez, Bere ama, Julia, jostunezan. Segundo, el pueblo. El pueblo para él es algo fundamental. El pueblo, con la tradición de ese pueblo, pero no desde el integrismo, la tradición, no, con lo que es una vida que sigue viviendo, desde en los nietos de su abuelo. En las tradiciones. Una recogida de datos herricoias. El mundo cultural, oral, lo había recogido y lo había vertido a letras de molde y que era muy cercano. ¿Pero de dónde le viene esto?
de algo que ellos no reivindican, no se reivindica, que es su manera de ser. 77an egin ziguten eskainte bat. Al fondo del hombre zan ordubeteko elkarrizketa bat, Bizkaiko egin dituen Xabier Gereñorekin, Xabier Quintanarekin, Xabier Peñarekin, eta zeakin Mikel Zaraterekin egin duen. Aurkeztu eta segiduan esan, eixo ondarrutar, ze, klaro, nik ondarrutaran ekin bakarrik, karrera guzti ardera seginda, eta alegintzen nintzen, Pedroren semea eta Juaneren semea eta deneri ireri ipinita ebreri entzuten dutzen modu ondanak osatzen da dena txarto esaten dituen, osatzen dituenean da esaten ustan beti, zuk eixo ondarrutar, holan keupe ikasi egin gol. Begoña Bilbaorekin egin duen elkarrizketa bat, esan nion, aizu, baina egizu Bermiotar ez egizu. Adizkitasuna eskaintzen utzun lehengotarikoa zan, beste batzuk nire estilokoagoak, izan nahi lotzatiagoak edo, baina bere urrezko agin bateukan, hor biskatatzean, irriparra eta barrealgada handiko pertsona zan, bere abade izan aurreko kontakizuna kontatzen zituen. Baina ahaztu egiten zan da saltatzen zuen euskera batura edo... Hain zan, enpeñoa, bere eta bai Ander Manterolarena ondarrotarra gixo eta ondarrotarra gixo, hazien nintzen jaba ondarrotarra egiten, eta egun baten akordatzen az ebaluazioa zan. Baina nahi dut jendea konprenditu ezan Bermeoko euskera, ze Bermeoko euskera oso edarra da, ikusgarri edarra da. Aurrezarro egen kanbiok eguzkia ba, eta begirik ezin zabaldu ondo, eta derrepentean esan eban, nuntzer du euskixe, antzir ala amentzir. Eta esan, bai zaila dela, ondarruku eta ez, dia oso euskera erreza dira. Mikelek esan ez da, hauntxe, bai, ez deutzu dela ezer ulertu, zer esan nahi duzu. Pause, ondarrutarian untzir duen euskixe, antzir ala amentzir, mobiuteko eta kespetan jarteko neure buru. En fin, oso pertsona maite garra esan. Benetan nik oso maite izan eban Mikel. Elkarrizketarako oso personalia interesgarria, oso. Ematen zuen, nik aldez aurretik galderak eginda bialtzen ditu. Askotan galderatan gertatzen da, galdera bat egin, da han ematen dizu beste 3-4 galdera egiteko, zea. Eta honetan, Mikel Zarate esate bateko zan oso erresa. Baina, azkenean gelditzen zera, zer guztua egituko nuken oraindik berriketan, ez? Zer guztora bukatu dugu, baina berriz ere behar dugu, Mikel da, gure dauzunean. Eta zan esan dedan bezala, gazan presentzi ederreko gizona, gero oratoria oso landua, baina oso erreza, edo nork segitzeko oratoria, euskera bizkaira, baina oso bizkaira erraxa, eta gero zan bere begirazuna, bere simpatia. Nik zeraren Mikel Zarateren irudia oraindik garbi daukate, haren argazkia oso garbi ikusten dut oraindik. Eta zan hori, ze gizon argilea zan. Zan lagun egiteko moduko gizona zan. Nik uste batxillerreko bigarren urtetik aurrera, bakogu arte, 3 urte horreitan izan zala gure irakasle. Euskarazko eskoletan zan, asinoetore hori, momentu hortan niretzatetzen oso importantea, baina gero biztakoa da ez egoala espedienteetarako, etzan asinatura bate, ikasketa planetan sartzen zana, eta normaldua, askozaz beranduago arte, askozaz, 10 urte beranduago arte, edo holan. Eta orduan, ze emoten euskun? Emoten euskuzan, aporbe, danetari, hizkuntzako gauza batzuk, gero, berak deklinabideko liburu bat ere atera eban, eta horri beste liburu asko lez, bere apunteetarik etozan, ez? Literaturako kontuak ere moten ebazan, lehen haiketu dudane euskal idazleak gaurrez aparte kontu berriagoak ere bazituen, euskalki batzuetako kontuak ere astiro entzuten genduzan, bagenkien urteko euskerazko eskolez aparte, udan behintzat bazirela derioko ikastaroak eta antzerako kontuak, eta hango zenbait edukin ere neurri batean berak sortuak, eskolan ere erabiltzen ziren eta barrez. Baina, zer irakasten zuen baino nik uste dute gehien zelan
irakasten zuen. Ariketa bat egiten itxi, eta inarra bat hartu, mini bekoki gainean, eta ibiltzea klasetik lan, horreka mantentzen, Eta gero zeu pesan duzu inoiz, gitarra bat inoiz egiten zegoela, Horretan, nahiko... Celebrea, aizustea, beti klasea ziren, gaur, zegaz dator. Liburutan argitaratutako gauzak ekartzen zituen, ez egoen metodologia zehatz bat, baina berak hori bizi egite balez, hori transmititu oskun. Batera eta bestera zebilen bueltaka, askotan papel batekin egin pelota bat eta futbolean pasilloen artean, edo balonzestora jokatzen pelota horrekin sartuko zeban eta beste. Irakasle oso partikularra zen, berak denpora guztian, eta oso erraz, lortze eban jendearen arreta, eskola atsegina ziren, egia esan konturatzea zeo zer ikasten zen gozala, etzan sartzen zen, baina horretan larregi fijatu barik, eta benetan egun batetik bestera ni behintzat, eta ni lez beste uste danak egen gozala itxaroten eskola hori no zetorran, zegoan beste eskolan baten igual, orain ez dakizer dator edo beste dator, oro harre irakasleak onak ziren, hori ez dagote kejari, baina Mikelen kasuen gainera esan euskara, eskolak, teatroa eta txisteak eta danetarikoak. Mikel Zarate pertsona eta irakasle berezia izan zen niretzat be. Gogoan daukat hasieran harritu ebala, ni Alonsotegin jaioa izanik eta orduan behan bizi izanik, ni euskalduna, euskal iztuna izatea. Ni etxetik, kili aldizkaritik eta euskera zaleak bitartez hasita, berak sortu eustan derion filologiarako zaletasuna. Gaur balitz lez gogoratzen dut ikasgelako oholtza mutur batetik bestera zeharkatuz, iduneko sorbalda gaineko mugimendua eginez, eta giltzak eskuan bere azalpenak aho irripartsuagaz loratzen. En fin, zelan dezagun arima librea zela Mikel, nik uste behar bada gaur egungo ikuspegiarekin da nire geroko ikasketengatik, nik ez dakit zena zan edo dana ondo pentsatua eukan. Baina nik uste gaur egungo pedagogia aurreratuekin bat egite bala euneko handian. Hau da, egiten gendu zain bat gauza, dira gaur egun aipatzen diren gaitasun eta gai transversalak eta indar handia aurkezpenetan, itzelezko lana jartzeban guk jendaurreko aurkezpenak egite horretan. Euskeran, filologian, literaturan bidea erakutsi guztan gizon handia. Ni sartu nintzen urriaren batean edo irailaren 30ean, 1978ko urtean. Eta orduan ni sartu nintzanean hemen baegozan irakasle zer batzuk, baegoan ni hemen nintzen azkenengo zera, 23 urte nukesan justo, eta karo, hona etorri eta Mikel Zarate egoan, Eguzki egoan, Belen Ola Etxea, Irazola nigaz batera sartu zan. Niretzako sartzea, janguikoen mundu baten edo alako beste maila bateko jentearen munduan. Hemen izaten dutzut, hemen artikulu honetan, 1979 ikasturtean Deustuko Euskal Filologian literaturako irakasle Mikel Zarate izendatu zuten. Han azaltu zitzaigun irripartzu, ameslari eta amets eragile. Asmo bikainak, zarkorrak zituen. Euskal literatura herrikoiaren aurpegi liluragarri bezain izkutua erakutsi nahi zigun. Ipuinen mundu miresgarria, kopla zarrak, bertsolaritza, ahoz-ahozko adierazkortasun bideak, hitz batez, herriaren altxorrez betea dan arrobi agortu ezina. Mikel, ezagutu nuenik, zera, hemen, Maiabian egin zen idazleen elkarteko bilkura batean,
Han aipatu zidan bere liburu bat, idatzia zuela, manuskrito bat zuela, eta hortik hasi ginen harremana izaten, eta azken batean, nik argitaratu nionoko liburu hau, Utopiaren fantasian izena duena, hori izan zen 1979an, hain zuzen bera zendu zen urte hartan. Liburua argitaratu baino lehen zendu zen bera, eta bere oroipenez idatzi nion zera bat, prologotxo bat, benetan, nik sumatzen nuen persona handi bat zela Mikel. Harritzen naiz ni, gero Mikeletaz ez alako oroitzapen edaturik izatea euskal kulturan eta gure artean, baina Mikel norbait garrantzitsua izan zen garai hartuko kulturune harretan, eta bati bat Bizkaiko egoeran. Gaurko gazteak ez daki ez egoeratan bizi ginen momentu hartan. Eta oso gatxe egiten jake, nor zan Mikel, eta zer egin eban Mikel, hiru lau liburu, ez dakit zen, sasoi hartan, egoan moduan egonda, berak egin ebana, gaur egun ez dago parekatzerik, ezin lehi esan, gaur izango litzatik ez dakit noren parekoa. Mikel jartu inbertala bere sasoian, eta inguru hartako girua ezagutu jakiteko zelako lan hain eban, eta zelako irudimena dukan igoran ekidazue eta entzuten zendunean ez da, ekidazue esan behar zan, ezin genduen Euskadi esan, ordan, berak zelan lortu eban, berak esan gure ebana, zelan edo alan zentzura edo naga saiestu eta berak gure ebana esatea. Utopia bat titulatzen da prologo hori, eta honela esaten du. Liburu hau inprimategian zegoelarik, Mikel Zarateren heriotzaren berri zabaldu da Euskal Herriaren zehar. Azkenekoz, Txillardegik Donostiako igeldoan bere novela presentatu zuen egunez ikusi ginen elkar. Ez ginen oso lagunak, oso kontaktu dira elkar ikusiriko paradak, baina azken ikustaldian idazne multzo abigarratu hartan denekin zuen hitzegin beharra, denei zien zerbait adierazi beharra, presa zuen Mikelek, agian bere sortearen susmoa zuelako. Interno gengozan, bere logela gure solairuko muturrean egoan eta gaba zeltzen igartzen genduan, Deustuko Unibertsitatetik etorrita gehienetan. Euskera eta unibertsitatea 70. hamarkadaren erdian. Garai aro baten hasiera eta gu bere ikasleak. Privilegiatuak izan ginen. Kogun gagozela, apirila baten, udaberrien, bariko baten beragaz klasea egonda, urrengo astelenan esauzkoen Mikel hil egin zala. Eta ezin izan gendun sinestu. Beitu, momentua, ni akordetanaz, ze egon ginen egiten, uste dut, okerrez banau, kimikako azterketa bat Josunari iztondogaz. Eta azterketa bitartean sartu zen Jon Kortazar klasera, guri irakaslea zana justo urte horretan, joan zen Josune gana, eta, klaro, emotzon barri, eta gu azterketa, eta ez ginen, ohartu ginen, zeo zer berezie paseu zela, baina jakin barik, eta handik urtekeran, enazak horretan noiz edo nok. Ni bai goratzen dut hori izan duzuna, aurpegi aldatu egin jakola eta gero ja pasioetan ja negarrez nik goratzen dut Josunari. Oso bizipen gogorra izan zan gutzako. Gelditu ginen, ume zurtz moduen. Eta oin zer? Geneukan joan behar ginela, izan zan hori, ez bakarrik irakaslea, hori baino gehiago. Seminarioan, irakaskideak izan ginenok, lauk atara gendun bere hilkutxa, bere etxetik, kotxe funebrera eroateko, eta ni joan nintzen hilkutxa erraten aurrean, da nire ondoan beste lagun bat, eldarduna esan, da geldirik gagozala, atletik urtetean, niri begiratu, eta lagunak ezauzten, Antonio, Mikel en esto ha tenido que ser también el primero. Eriotzean be lehenengo. Ze gaixo eukideu, hori pentsaten honik eukala on estresa esaten dana honez da. Ni pentsateo, lehengo motibo, neure detxiz, lehengo honi motibo sakonena hori zen zara. Berak nahi eban gauzak egin,
eta gero eta gauzak gehiago, eta aixe amaitu artearek aurrera, eta aurrera, eta aurrera. Ipintze bazan, mugia kentzu eitxe bazan, eta ipinoan nora joan beharretan, tontorrera heldu arte ni ez noia mobitzen. Eta benga. Zin izan ginen baliz barrura sartu, egunen kanpoko partea, baina jendetza, izugarria, jente asko, eta komentatu dugu bebai, bazelan hori, mesaren azkenengo partean, grabatuta daukagu ordutik Benito Lertxundik bezkeni utzon olerkia berari. Adio, adizkide, adio sekulako, zure dizdira. Adio adizkide, adio sekulako. Zure dizdira anaikorra ez da gugan izalduko. Agur Zarateko jauna, letretako zalduna, maite zenduen lur honetan, aurkitu daizula asedena. Dingamboleran,